Bakizute udazkenean hasten dela Tolosan azoka berezien denboraldia eta lehenengoa beti mikologikako hau izaten dugu. 2010 urtean berez Tolosako ekinbide etxeak abiatu zuen ibilbide batek gero barreleboa hartu zion kasino elkarteak. Mikologikak berak elkartzen ditu sukaldaritza, mendirterak, mikologian heziketa, medikuntza baita ere, eta izaten duen saririk onena da herri honetan Tolosan mikologikako azoka berezi honek duen arrakasta itzela, ezta? Ezagupena zabaldu, sensibilizatu eta ingurunearekiko errespetoa bezalako balioak transmititzen ditu mikologikaren hitzorduak eta hori ere eskertu behar dut, ez da festa huts bat, askoz ere gehiago bada. Ja, lehengo astetikan Tolosan kon eskutik eta dena partez zarra eta gainontzeko Tolosako dendarien artean erakusleio lehiaketa bat antolatzen da. Aurten 3. urtea dakagu eta bertan ikusiko dituzue bakoitzak egindako asmakizun eta irudika berriak. Horietaz aparte, errementari kaleak aurten egin du beste asmakizun bat, eta oso ondo indutena da atondu errementari kale guztia. Erretxiko ez eta ontsu ez. Eta baina eguna da gaitzetzi asteburu honetan gertatu dena, ez? Zenbait pertsone hori dena puskatu dute, baina eta guztiz ere argazkia seguru posible dela ikustea. Ostegunean bertan hasiko gaia hitzaldiarekin, atxaldeko 8:00 izango da urteen hitzaldia hemen bertan, kasinoan, eta Valladolideko Unibertsitateko mikologian katedratikoa da Raúl Fraile izango da. Hitzaldi erderaz izango da, eta hitzaldiaren titulua Hongos medicinales de uso actual, farmakologia y aplicaciones prácticas izango da. Ondorenen, ostiralean urtero bezala, goizeko 9:00 aurrea, DBH bateko ikasleak mendira eramango ditugu, irtera bat egingo da, eta biltzen dituzten perretxiko guztiak arratsaldean sailkatuak izango dira. Ostira arratsaldean Champion Fest izango dugu, eta aurten leku aldaketa bat izan dugu. Aurtengo Champion Festa, hemen kasino nazpian izango dugu, Nafarrako zubia, Zerkausia eta Plaza Zaharraren artean. Horre argi multzo bat ikusiko zute kasino eta Zerkausia zintzilika daudenak, eta hor bertan egingo dugu. Bertan, food trucka jarriko ditugu, hamburgesak, edariak ongo dira, eta musika zuzen ere izango dugu. Ondorenen, larun bat goizean lehen esan bezala, alde batetik Arantzadik salkatutako perretxikoak ikusgai ongo dira, eta ondorenen, dakagu goizeko 10:00 aurrea, elkarten arteko pintxo lehiaketa izango da. Eta 12:00 aurrea, feria. Bertan, taberna eta restaurante desberdinak egongo dira pintxoa jartzen,